Ara, beti bezala, nire lagunak berandu, non sartuko te ziren bo. Ai, larga vista! Ikain berrin egon garako bazuloetan! Lehen gizakiaren aztarnak ikusten egon gara! Eta zua egin du! Zua, eta animaliak ikusi ditugu! Artzak, zaldiak, Eta ez talatitak eta ez talatitak! Eta eusean ibili gara! Bueno, lagunak. Aizue, ekain berrin lehen gizakiak marrazkiak egin zituen bezala, zuek ere bidali lehen gizakiaren inguruko marrazkiak. Irrien lagunak.comera!